Itzaldi hauek herriz herri egiten ari gea Euskal Herri osoan eta helburu hori ere badute, ez? Alde batetik gizarteratzea proposamen hau, baina bestetik ere eztabaidatzea eta ekarpenak jasotzea. Azken finean, proposamen bat, proposamen honek izan nahi du irekia, bizia eta eraikitzen joango dena, ez? Eta, bueno, nion eraikitzen joango dena, baina bueno, baditu berez balio batzuk oso garrantzitsuak eta alde batetik, proposamen hau lau alderdi politikoen artean Alternatiba, Eusko Alkartasuna, Ezker Abertzalea eta Aralarren artean adostu izana, berez ja dauka balio handia, ezta? Holako proposamen mardul bat adostu izana eta ikusten da, azkeneko hilabetetan eta urtean indarmetaketan ematen adiren urratxen adierazgarri bat ere bada, ez? Beste frutu bat. Bigarren balio bat nik ematen dioguna da, Ezkerrak momentu honetan daukan noera ezaren aurrean, azken finean iparra ondo markatzen dula, edukiak ondo zehazten ditula eta hori oso garrantzitsua da, ezta? Ikusten dugu Ezkerrak kakotxa artean eskubiaren politika kopiatu besterik ez ditula egiten, eta horrelako edukiak eta zehaztea momentu honetan proposamen aurrerakoi bat izan behar duena oso garrantzitsua da. Eta azkeneko balio bada, krisiari, herritarrei, irtenbide bat ematearen erantzunkizuna. Momentu honetan, ematen diren irtenbideak betikoak dira, betiko errezetak, eskubide sozialen urraketak eta murrizketak, eta herritarrek ikusi behar dute badagoela irtenbide bat, badagoela posible dela irtenbide bat, Ezkerretik, eta egin daitekela, ez? Eta alde horretatik sortzen den etxipena ematen du murrizketak egitea besterik ez da, gola beste erremediorik, badagola irten bide bat, eta Ezkerreko abertzaletasunak badaukala horretarako alternatiba zehatz bat. Aipatu eto hori, ez? Testu ingurua sartuko naiz, pixkat nahiko labur, baina ideia nagusi batzuk behintzat, aipatu. Eta, munduko krisia eta krisi globala hitz egiten denean, beti aipatzen da krisi ekonomiko-finantzieroa, ez? Bankuen likidezia falta, zor publikoa eta hazkundea moteldu egindela. Baina, testu honetan, dokumentu honetan egiten den irakurketa bat, eta oso garrantzitsua da krisia sistemikoa dela. Ez da bakarrik ekonomiko-finantzieroa, baizik eta alderdi asko ditu, ez? Ekologikoa, duka klimatikoa, soziala. Eta krisi honek argi eta garbi utzi du hazkunde mugagabearen mito horren mugak, ez? Hazkunde mugagabe bat planeta finitu batean, baliabide mugatua duenean, ezinezkoa da, ez? Eta krisiaren tamaina ikusteko, badirezle batzuk, herritarren 1/1ak dauka aberastasunaren 40%, mila milioi pertsona daude momentu honetan desnutrizioan munduan, krisia ere linguistiko-kulturala da, 20. mendian 54 hizkuntza galdu dira eta 74 daude galbidean. Orduan hori da, ekonomiko-finantzeroa bada, baina hori izeberraren punta da, krisia da, sistemikoa eta alderdi asko ikutzen dituna. Orduan alternatiba batek izan behar du, alternatiba integral batek alderdi guztioiek ikutu behar ditu, eta proposamen sozioekonomikoa ikusten badezute, ez du bakarrik alderdi ekonomiko-finantzero ikutzen, baizik eta beste alderdi guztiak ere bai, ez energetikoa, ekologikoa eta soziala. Zuma pixka jetxiz mundutik Espainiako egoerara, azken finean, eragiten digu, zuzenean, Espainiak ere, krisi, badakizu, krisi latz batean dagoela, egiturazko krisi bat, krisi struktural oso gogorra, eta itxura danez, ez da epe motzeko izango da, markadak iraungo dituen krisi bat dauka Espainiak. Eta, hiru arrazoi nagusi, ez, aipatzen dira batetik, adreiluan eta pelotazo urbanistikoan oinarritutako ekonomia bat bultzatu duelako, ekonomia produktiborik ez duelako, eta orduan, estanda egin duenean, ez, adreiluaren kontu honek, bertan bera geratu da bere ekonomia, geratu da ekonomia erreali gabe, bai? Bestetik, ongizate estatu oso rakitikoa dauka, oso ahula, eta krisi honekin, are gehiago, ez? Orduan,
bueno, ba, ikusten dugu zenbat pertsona geratzen diran babesi gabe. Eta gero langabezia, ez? Azken finean Europako batasunen batazbestekoaren bikoitza dauka. Eta Euskal Herriera pasatuta, ia esan ez da Espainiako egoera bezain txarra, hemen ekonomia diversifikatuagoa dago, adreioan ez da inbeste oinarritu, ikerketan gehiago inbertitu da, baina hori Espainiako estatuarekin konparatuz. Konparatzen bagea beste herrialde batzuekin, gure egoera ere ez da ona, ez? Adierazle batzuk jartzeagatik, ikerketa eta garapenean ehuneko bi inbertitzen da hemen, baina Europako batasunean ehuneko hiru, gastu sozialean Europako batasunetik batazbestekotik behera gaude, energiari dagokionez, kontsumitzen dugun energiaren 85% inportatu egiten dugu, petroleoa eta gas natural batez ere, eta petroleoak etorkizunean eukiko ditun mugak ikusita, arazo larri baten aurrean egongo ginake. Eta beste bat, guk daukagun bizi maila eta daukagun kontsumoa mundu osora zabalduko bagenu, beste bi planeta beharko lirateke. Bai? Ego Euskal Herriko biztanle daukagunekin. Orduan ikusten da aldaketa ezinbestekoa dugula, ez? Aldaketa bi ardatzetan, ez? Batetik burujabetza politikoa eta bestetik eraldaketa soziala. Bi ardatz dira elkarren osagarriak eta elkar elikatzen dutenak. Burujabetza nahi dugu gure identitatea eta gure izaera mantentzeko, baina behar dugu ikusten dezute inguruan daukagun egoera, egoera honi gure lanabesa, gure erramentak behar ditugulako, gizarte aldaketa bat planteatzeko, herritarren ongizatean, elkartasunean, egongo den beste gizarte bat sortzeko. Azken finean, burujabetza zertarago nahi dugu, herri bezala mantentzeko, baina baita ere, azken finean, herritarren, jendearen ongizatea hobetzeko, ez? Bestela, zertarako nahi dituzu, ez? Erreminta horiek. Eta gero bestetik, egongo litzateke eraldaketa soziala edo alternatiba sozioekonomikoa. Eta bigarren ardatz hori, joan behar du paralenoan. Egunerokoan, demostratu behar dugu, eta baditugu orain ardurak, ez? Badaude instituzioetan eta hainbat tokitan, beste gizarte bat aldatzeko, sortzeko kapaza zerala, ez? Eta zure adibidearekin, jendeak ikusi dezala, agian momentu batean burujabetzarekin edo errezeloa daukan jendeak zure proiektura ere erakarri izakezu, ez? Azken finean zure proiektua burujabetza izan arren, herritar guztiengan pentsatua dagoelako, ez? Herritar guztien kohesioa eta ongizatea bultzatzeko. Orduan, bi ardatz horiek orokorrean jarri ditudanak, burujabetza eta eraldaketa soziala, eta puntua jartzen dio Josebari, bi arlo horiek berak nik uste garatuko ditula oso ondo eta azalduko dizkigu proposamen honen edukiak. Atxaldeon eta eskerrik asko honen atortzeratik. Nuzetek sozioekonomia badukala bere momentu honetan guztiok ari gara da ekonomiari buruz asko ikasten, tokatzen zaigun egoera oso zaila delako, ez? Eta gauza kurioso bat gertatu da, guk noizean behin bintzat independentisto garenak beti errebenikatu dugu independentzia herri honek tresnak nahi zituelako, batez ere bere kultura, bere bizimodua, bere hizkuntza, bere erakaskuntza kudeatu alizateko eta nazio baten iraupena bermatzeko, ez? Eta momentu honetan gertatu da fenomeno bat, eta da klabe ekonomikoak lehentasun hartu dutela. Eta ikusten ari garela independentziaren edo burujabetzaren autua autu instrumental bat bezala. Hau da, beharrezkoa dugu zerbaitetarako. Horren kontua da, zertarako eskatzen dugun burujabetza ekonomikoa, hau da, tresnak eukitzea gure ekonomia kudeatu alizateko eta gure ekonomiaren eta gure gizartaren etorkizuna diseinatzeko.
Zertarako nahi ditugu tresna horiek? Bi gauzetarako. Bat, krisitik hobeto ateratzeko eta lehenago ateratzeko. Bai? Eta hobeto esaten dudanean da, krisitik ateratzeko modu ezberdinak daudelako. Batzu regresiboak ez daitezkenak eta beste batzuk ongizate estatua mantentzen dutenak eta bueno, egituratan eta beste faktore batzuetan intzitu dezaketera. Positiboa. Barkatu, urbizka bat ekarri dute? Ura. Bueno, turi gara ekin egin. Este. Ordan, burujabetza ekonomikoa, tresna ekonomikoak nahi ditugu, lehenik eta behin krisitik alik eta onenen eta azkarren eta era hobekinen eta justuenen ateratzeko, eta bigarrenik, eta da oso garrantzitsua baita ere, beste gizarte eredu bat eraikin nahi dugulako. Gizarte eredu bat, non eta Josuk aipatutako krisi sistemiko horren dimentsio guztiari erantzun ezberdinak emango zaizkien, hori batetik, bigarren al, gizakia eta gizartea lehenengo planoan jarriko duena eta ekonomia gizartearen eta gizakiaren zerbitzura jarriko duena eta ez pertsonak ekonomiaren eta merkatuen mesedetan eta bueno, baita ere beste gauza askotarako, ba, lurralde kohesia bermatzeko, zerga politika askoz ere justuago bate egiteko, progresiboagoa, gero lan baldintzak eta bizi baldintzak hobetzeko, ongizate estatua ez desmantelatzeko eta inkluso horrendik gehiago garatzeko, bai, bai erakaskuntzan, ezkuntzan, osasunean, beste zerbitzu sozialetan, zaintzan, eta bar, eta bar. Baita ere, erreproduzio esfera nada, etxeko esfera itxi horretan ematen diren harremanak ere eraldatu nahi ditugu, eta baita ere, bueno, ba, bizi dugun krisi ekologiko eta energetikoari beste erantzun bat eman nahi diogu orain arte eman zaionaren ezberdina. Ordan, guk aukera daukagu Europan, gutxienez Europan, eredu propio bat eraikitzeko. Erreferente izan daitekeena eta hori egiteko, eta baita ere, Euskal Herritarron bizi kalitatea hobetzeko eta elkartasun mailak indartzeko eta bar eta bar, behar ditugu tresnak. Eta gaur egun hori ezin dezake dugu. Osea, krisi honek erakusten ari dena da, krisi honetan hartzen ari diren neurri garrantzitsuenak Madrilen hartzen ari dira. Eta guk ez daukagu inongo eskumenik horretan. Hau da, ezarri diguten lan erreforma bat, eta lan erreforma horretan guk ez daukagu inongo eskuduntzarik. Ez daukagu inongo kompetentziarik erreforma alternatibo bat egiteko. Dena Madrilen erabakitzen da. Hori bat, bere garaian zergak jeizi egin ziren, zergen egitura aldatu egin zen, eta gu derrigortuta, nahiz eta kontzertu ekonomikoa eduki, eta bar, derrigortuta egon ginen aldaketa horiek ere gure sistema impositiboan sartzera. Beste adibide bat, erreforma finantziero hiru egon dira. Eta hiruetan derrigortuta gaude Madrilen erabakitzen dena hemen aplikatzeko. Beste bat, orain atera dituzte dekretuak bai osasunean, bai irakaskuntzan edo hezkuntzan, murrizketak daude, etorkinentzako eskubide galerak, gauza injusto pila bat, privatizazio prozesuak, eta bar, eta guk ere horretan ez daukagu eskuduntzarik. Gure garraio sistema, neurri batetan dago Madrilen esku baita ere. Bai aireportuak, bai kaiak ere bai, portuak ere bai, baita ere garraio sistemak, autopista sistemak, eta bar. Eta Estatuto Autonomiaren azkeneko 30 urtetan egon den involuzio bat. Eta da gauza bat da estatutoaren, Gernikako estatutoak eta Nafarroa Berria gertatzen da, literaltasunak esaten duena, eta beste gauza bat da, literaltasun horretatik zer utzi dizuten, ze apurra utzi dizuten. Egon da, prozesu dezentralizatzaile jarrai bat, eta etengabe, eskuduntzak, hau da, tresnak gure ekonomia eta gure gizartea
diseinatu eta kudeatu alizateko kendu egin dizkigute. Orduan, beharrezkoa deguna da, subiratasun ekonomikoa, batez ere, tresna horiek lortzeko, gizarte justuago bat egiteko, eta krisi honi buelta ahalik eta hoberen emateko. Orduan, burujabetzaren apostua zentrala da, neurri horretan. Baina horrek ez du esan nahi, burujabetza lortu bitartean ezin dezakegula ezer egin. Hor maila ezberdina daude, eta orduan, proposamen sozioekonomikoan, daude arloz arlo, proposamen zehatzak, esaten dutenean, zer egin, bai arrantzan, bai nekazaritzan, abeltzaintzan, industrian, zerbitzuetan, komertzioetan, turismoan, osea, daude hor neurri pila bat, zehaztasun handikoak, eta ez ditu dena kontatuko, bestela aspertu ingo zaituztet, bakarrik bizka filosofia adieraztea. Eredu ekonomiko eta sozial berri honek nolabait labur bildu baldin bada, behar baldin bada, nire ustez labur biltzen da bi edo hiru ezaugarritan. Bat da garapen endogenoari sekulako garrantzia ematen zaiola. Eta garapen endogenoa esan nahi duena da tokian dauzkagun baliabideak identifikatzea eta horretaz baliatzea beste garapen eredu batzuk, beste aktibitate ekonomiko batzuk, beste sare produktibo bat sortzeko eta beste logika batzuk praktikan jartzeko. Garapen endogenoaren adibidetako bat izan daiteke subiranotasune elikadura subiranotasuna, nekazaritza ekologikoa, tokiko kontsumo sareak eta bar, baina baita ere industrian beste adibide batzuk ere egon badaude. Azken batean, ehun industrialaren sare enpresen industrialaren arteko kolaborazioa sustatzea, kooperatibismoa beste garapen endogenoaren beste adibide bat da, eta guk gure Euskal Herrian txoko eta eskualde ezberdinetan adibide praktikoa ditugu garapen endogenoko esperientzia arrakastatsuak arrakastatsuei dagokionez, ez? Orduan, hori izango zateke lehenengo ezaugarria eta hortan horretan artikulazio territorialaren inguruan eskualdeak sekulako garrantzia dauka, hartzen du proposamen honetan. Azken batean guk identifikatzen garelako gure herriarekin, baina baita ere gure eskualdearekin, nazio estatuarekin, baino efektu praktikoetan, ez? Orduan, nahi baldin baditugu gizarteak dituen indar endogen horiek mobilizatu, derrigorrezkoa da hori praktikan jartzeko eremua, ba, eremu gertutasunezko eremu bat izatea, eremu geografiko bat, eta horregatik eskualdeak hartzen du sekolako indarra. Bigarrena esaten dena da, bigarren ezaugarri nagusia izango zateke sektore publikoaren eta ekimen publikoaren revalorizazio bat. Ez ordezkatzeko, baizik eta gidatzeko, motorea izateko. Hala, daukagun ehun edo sare industriala behar du diversifikatzea, behar du inbertsio produktiboetan sakontzea, behar du deslokalizazioekin amaitzea, behar du hemen sortzen diren mozkinak eta aurrezkiak ez bideratzea kanpora, kanpoko inbertsioetara, eta gehiago zentratzera barrura begira, eta bar, eta bar. Eta horrek eskatzen duena da, azken batean, motore bat egon behar duela horretan. Horren arte beti praktikan egin dena da, hori lortzeko iniziatiba pribatuari bere osotasun utzi zaio horren manejoa, eta bueno, badaukagun lortu ditugun gauzak badira diranak, ez? Batzukona, baina ez lortu zitekenak bezain bestekoak. Eta horretarako motore hori behar da, ez? Eta daude herrialde batzuk, herrialde aurreratuenak, azken batean kolaborazio publiko pribatu hori sustatu egiten dute, baina baitei ere sektore publikoaren giderapean. Hor, planteatzen dira, zentzu horretan, bi tresna oso garrantzitsuk, bat izango litzateke inbertsio eta enplegu sortzeko egiturazko fondo bat osatzea, non Kutxabank eta beste banku batzuk egongo lirateken, eta azken batean horren bitartez bideratu esfortzu innovadore, berritzaile, diversifikadore eta industrial hori, tresna hori erabiltzea, azken batean transformazio hori emateko, ez. Eta baita ere teknologia zaintzarako behatoki bat edo zerbitzu bat, azken batean innovazioak eta horten inbertitzea sekulako garrantzia dauka.
Hor esan barra dago, adibidez, I+D-ren kontuarekin, ba, transferituak ez zaudelako kompetentzia horiek, ba, 80. hamarkadan, ustez, 800 milioi euro galdu genitula. Eta berez egokizkigun transferentzia batzuk, eta 10 urteetan, 800 milioi euro, ba, ez genitun eskuratu horrexegatik, adibidez. Beste adibide bada, estatu mailan badago sare teknologiko bat, centros de investigación, perdona, ez, no? Bueno, CSIC, uste da ditzen dela, eta hoiek dakate sare bat, eta adibidez, Andaluzian uste dituztela 23 zentro, Madrien dauzkate 44 zentro, eta Euskal Herrian bakarri daude 3. Orduan, oinarrizko, oza, guk azaltzen bali badugu sistema, innovazioko sistema, denek azterketa guztiek esaten dutena da, oinarrizko ikerketa zientifikoa, da, oinarrizkoena ez aplikatua bezik, eta oinarrizkoena hor sekulako utxunea daukagula. Eta neurri batetan da, ba, politika horrengatik. Azken batean, egitura estatalek zentralizatu dutelako, edo beste leku batzuetarako bideratu dutelako, bai diruak eta bai esfortzuak eta bai teknikoak eta investigadoreak. Ez? Eta hor da, guk tokatu zaigu, sobre gain esfortzu bat egitea, ba, egoera hori aurre egiteko. Oso garrantzitsua da, bat, alternatiba dagoela jakitea, sinistea, defendatzea, eta hortaz, baikor egotea. Eta egoera latzetan, baikor eman egon behar dugu. Eta garri eta garbi esan behar dugu, zindan gure mezua, eta gure mezua da, guk gure nahia, esfortzuak eta diseinuak dijoaz gizarte hobeago bat denontzako edo herri honen gehiengo argiarentzako lortzera bidera. Eta hori defendatu behar dugu. Eta gure alternatiba askoz ere gehiago hobetu daitekeena denon ekarpenarekin, gure alternatiba da alternatiba egingarri bat eta gainera helburu horretara iristen lagundu dezakena. Baina horretarako, eta bere garrantzitsua da, ez dezagon utzi dena politiko edo kargo instituzionalen batzuen esku. Eta atzean egon behar dugu, eta gauza guzti hauek gizartean bertatik ere eraiki daitezke. Europa betasunean balguen, kanpoan, hori izaten dizu, ba, bambua hori dela kanpoan egoten bazara zaretako kotelen, bueno. Horren, ba batez ere, Alemaniak bidiratzen egin pakto fiskalaren inguruak horrek ere mugatzen zaitu pila bat zorpetzerako norduan, baina guretzako ez da arazo nagusiena, guretzako arazo nagusiena Madrilen dago. Zegu margena eukiko genuke. Bai beste politika fiskal bat egiteko eta bai beste endeudamiento batetan, zorpetze batetan sartzeko. Ordan, Europan teorikokia eurotik atera bargaren edo, ni uste dala nezu sartzen nahi, sartzen nahi Joseba Garbiñe bezala. Ze gauza bada proposamenak eta beste gauza bada ba, nire intelektualki interesatzen zaizkidan gaiak. Nik uste gauza bat oso kontutan hartu behar dela. Eta da, guk gure produkzioaren eren bat, gu konsumitzen dugu. Euskaldunok. Eren bat baino gutxiago, beste erena baino gutxiago, estatu espainolera saltzen dugu. Ba, por cierto, estatu espainolari gehiago erosten diogu saltzen diogu eguna baino. Osa, norbetek ez zaten malin badu, ezkera asko saltzen diogu estatuari, bai, baina gu gehiago erosten diogu. Horren, ez zaten malin magera en politikaz de boikot, ba, argumento bezala, eta beste eren bat saltzen dugu mundura. Eta batez ere Europa. Orduan, oso ekonomia irekia gara. Eta izango dugu izaten. Bai? Orduan, euroaren eztabaida horretan, sartu behar den klabetako bat da hori. Hala, bueltatzea beste moneta batetara edo Europatik ateratzea zenolako ondorioak ditu gure esportazioetan adibidez. Eta orduan, Eskozia egiten mali madu, referenda irabazten mali madu, independentzia lortzen mali madu, nik apostu egiten dut, Europar batasunean barruan dagoela. Eta kontuz, beraiek eurorik ez daukate.
da, gauza bat da Europar batasuna, eta beste gauza bat da batasun monetarioa, moneta batasuna. Bai? Beraiek Europan jarraituko lukete, eta gu ere bai. Baina gu ere bai, arrenga, azken baten, guk eukitezakekun aliatu bat, independentzia lortzeko Alemania delako. Eta Alemaniari interesatzen zaio guk Europan egotea. Asko esportatzen eta asko erosten diagulako. Eta balemagoaz independentziaren kontzeptura, ez dago irakurtzea besterik FAESek ezten dituen gauza. FAES da Aznarren fundazioa. Eta empresario garrantzitsua ze, bon, lia zorro morroak, ez dute, ez. Zuek independentzia lortu bat zute. Ondo egiten balin bat ez dute, ondo zu. Baina aukera badago. Sartu barko gara gehiago eta antza esan dugu. Baina, baina, kontua... Ni, a ver, nik independentzia ne azkamatean proiektu politiko bat erako enganxe bat eurotzen dugu alako. Egia delako baita ere, nik nahi baren badut nire proiektua bere osotasunean aurrera eraman, behar ditu dalako tresen horiek. Baina, bitartan gauza asko egin behar ditut. Eta egin ditzazket, eta azken batean, oza, nik praktikan erakutsi behar dut, nik hemen idazten dudana, praktikara eraman dezake dela gaur da nik hasita. Eta hori da garrantzitsuena. Eta independentzia erako, da ez da oso interesgarria, nuzo gero eta indar gehiago daukana, nik uste independentzia erako erturatzen garela hiru bideetatik euskaldunok, eta bada klasikoa, eta izan da beti kultura. Kultura, hizkuntza, pum pum pum. Nazio bagera kultura bat hizkuntza bat dugulako eta barreta bat. Bigarren hildoa da, Espainiarren errepresioaz nazkatuta gaudelako, edo demokraziaren kontzeptu asko zere aurreratu gagoa daukagulako, ez dut esango espainoak, baina Madrile baino gehiago, bai. Eta hirugarrena da, arlo ekonomikoa. Eta ni, euskal kultura bizitzeko, demokrazia hobeago bat eraiki ahal izateko, eta ekonomikoki eta sozialki nazio edo herrialde justuago bat eta ongizate maila altuagoekin garatu ahal izateko, independentzia behar dut edo independentziarat urratsak eman behar ditu. Bai, behar enpresaren nahi dutena da egonkortasuna. Eta orduan, gu egiten mani badago, independentziarako, nik estadioak jartzen ditut, eh? Osa, jartzen dut subiranotasun ekonomikoa, eta gero jartzen dut independentzia. Oda, subiranotasun ekonomiko ez nireteke egoera bat, non eta independentiak ez garan, baina tresna asko jasotzen ditugun. Ben? Horien ez dauzkagunak, edo ez dago besterik bia referente agon ditezke definizeko zelan subiranotasun ekonomiko. Artuzazu Estatut de Katalunia, lehenengo proposamena, eta artuzazu Ibarretxeren plana dituturikoa. Lehenengo proposamena. Hor planetatzen dian neurria dira, oza, eskuduntza arlo ekonomikoan, ia tope, ia, eh? Bueno, hori da behar deguna. Eta hori gauzatu daiteke ez independentziaren bitartez, baizik eta ba, marko juridiko-politikoaren negoziak eta iristen denean eta iritsiko da, eztabaida hori ematen denean, eztabaidatu beharko dugu euskaldunok ze tresna ekonomikoak, sozioekonomikoak behar ditugun gure etorkizuna kudeatu ahal izateko. Eta ez da planteatuko independentzia bai edo ez, eztabaida hor emango da. Gero, independentzia izango da beste eztabaida bat. Orduan, nik hori ez dut urrun ikusten. Eh? Osea, planteamendu idatziak eta zehatzak ja egon dira eta daude mai gainea horren inguruan. Eta gero, ia beldurra dagoen edo horrela, adibide bat jarriko izut Islandia. Islandia erabaki zuen, sekulako zorra zuen Erresuma Batuko bankuekin bat ez eta beste banku batzuekin bat, eta pertsona bakoitzak... Arberetako bankuekin, ez? Eta esan zuten ez dutela horrein duko. Eta horrean kristo guztia esan zio, ba, kriston ondamendia ingo duzute, kriston porrota, kriston depresioan sartuko zarete, munduak ez dizue mailegurik emango, eta bar, eta bar. Egin zuten eta mailegua badoa. Hala, inbertsio finantzieroak badoa. Iturri finantzieroak eskaintzen
zaie. Azken batean bankuak zu garantia ematen bali maiozu. Eta gero beste Lizara Garazien Otegi eta konpainia biltzen ziren enpresarioekin eta ez bakarrik Confebaskekoa, baizik eta ja gama altuagoakoak, beraiek ez zeuden oso kezkatuta independentziagatik. Baldin eta era egonkortasuna baldin bat zegoen. Eta nire diote, osea, hau ez da independentziaren eztabaida. Norabidea independentzia da. Baina hauen gauzapena ez da independentzia. Hauen gauzapena izan daiteke ez eguneko egunean, betzat eskuduntzei dagokionez, tresnei dagokionez, hemen digan hamar urtetara, gutxiago.